Guardión, le dije también, es que aquí van a ver, es que en toda la charla ahí, va con vida penal a Zapatic, y está bueno. Naiko Azkar, se haya tomado ahí, comenta este fiscal que se ha realizado en un DLH de Tabachira con y la Antética Tachera. Mucho que la verdad, ahorrete, aipatu dutena, baina hori DBH eta batxeira. Azkenean da, metodo zientifikoa martxan jartzea dela balua. Lehenengoa, historia pixka bat egingo dut, nola sortu zen ideia hau eskolan eta zenbat urte dara matzago horrekin aurrera. Laurogeita hamairu garren urtean horra hasi ginen mintegi bat antolatzen eskolan. Eta justu garai horretan sortu zen Azterkosta proiektua, Eusko Jaurlaritzak gaur egun antolatzen duena, Aztertu programa barruan, eta gu sartu ginen, konkretuki, hasieratik orain arte, dela matzago ikerketak egiten, Pasaiako portuan, 5 kilometro ginetan. Ordan hori izan zen, lehenengo pausua. Eta hasi ginen taien horretan, 5 ikasleekin. Ere aprobetsatu genuen, inguruko heziketako proiektu inobatzaileak eskolan martzan jartzeko, urte horretan. Eta ja hortik aurrera jarretu dugu bi horiekin eta gero beste goza askorekin. Hiru urte beranduxeago, Ibaiate proiektua sortu zen, eta orduan sartu ginen ere, konkretuki Oiartzun Ibaian. Gero gaur egun egiten ditugu bi Ibaietan, Oiartzun Ibaian, eta Pasaian txot dagoen erreka ondoan, erreka, eskola ondoan dagoena, Molinao erreka. Esan behar da, Pasaia ikatuko dut, nahiz eta Donostian egon, gure tokia edo gure lekua nahiko berezia da, da kale bat, alde batetik Donosti, estatetik Pasaia, Donostialdekoa gara, baina Pasaikoa sentitzen gara, gainera ikaslea, gehienak, euneko hirurogeita hamarrekoa Pasaitarra gira, eta orduan, horrezagatik ateratzen da Pasaia gora eta bera nahiz eta Donostikoak izan. Bueno, gero, laurogeita hamazazpi, laurogeita hamazortzi urtean, bueno, hemen izan zen la puntilla de la historia, edo beste aldaketa izugarri bat eduki genuen eskolan. Lehenengo aldia zen, kongresu batera joten ginela, de jovenes investigadores, Malagan, han, bueno, min ministritza antolatzen dute kongresu hau, Ministerio de Educación eta orain dena Ministerio de Asuntos Sociales, Sanidad eta Zagizegin. Orain oso luzea da dena. Bi horien artean antolatzen dute, eta joan ginen lehen urtean, 10 ikaslekin, bagin dituen proiektu batzuk ikastetzean egindak, eta orain dena man ginen nara, joan ginen, probatzera, sortea, probatzera. Eta, bueno, sortea duki genuen, gainera, esan behar da, egun hauetan hiru ikasle ditugun beste kide batekin, aurtengo kongresuan, eta zorionez esan behar da, da lehenengo aldian historiako lan batekin juten direla. Orain arte, aurten ospatzen da, 25. edizioa, gujun ginen lehenengo aldian 11. edizioan, eta hortik horrein arte bakarrik lau gutzen dut dugula eskolan eta orduan horrek izan dugu lana desente egiten dituztela batez ere ikasleei esker lortu ditugun emaitzak. Bueno, gozara joan ginen bi lanekin Pasaien buruz diren egiak eta gainera saria lortu genituen eta orduan kriston aldaketa etorri zen hortik aurrera gure eskola. Urrengo urtean, jarri genuen, urrengo kurtsoak, gobeto esan da, jarri genuen DBH-en ikerketa zientifikorako hurbilketaren asignatura edo ikasgaia aukeratutakoa. Hirugarren eta laugarren mailan. Gaur egun daukagu hirugarren mailan finkatuta. Eta gero ja, bukaeran, azken pausua izan zen batxilleraton ikerketako proiektua sartzea kurrikulumean. Konkretuki, hasi ginen biologia eta geologia, lehenengo batxilleraton, derrigorrez sartzen, hor kurrikulan sartu genuen derrigorrez, ikasle guztiek egin behar zutela ikerketako proiektua. Gaur egun, dago, bai biologia eta geologian,
eta bai historia derezatuta. Bueno, hori da gutxi gora bera historia. Elburuak azkenien zer da, metodo zientifikoa eramatera geletara. Elburuak zentzuz diren, bueno, lehenengoa, ikertzailearen espiritua sortzea. Piztea beraien barruan, ikasleen barruan, ikertzaileen munduan zer den, eta nola egin behar den, eta zertan datza. Horretarako, oso importantea, behak eta egitea, gero esperimentuak egitea, eta bar, eta bar, eta bar. Metodo zientifikoak eramaten dituzten pausu guztiak. Noski, hartu genuen hasieran ingurugiroko arazoak, batez ere pasai aldean, zorionez alde batetik lan egiteko oso ona daudela, baina zoritxarrez ingurugiroan entzat eta guretzat, badaude arazo pila bat. Geneukan San Marcos abortegia iru kilometrotara, portua garai horretan zegoen egoeran 500 metrotara, Molina Barreka ere erabat funtzituta, industriak handa batetik bestera, erdia bat handanatuta eta bar, trafikoaren arazoa, ene batekoa bere garaia, norainia variante dago, baina lehen ez egoen, eta bar, milaka gauzak. Eta gero bestatetik, zaten beste bi gauzakona. Alde batetik, Jaizkibel nahiko urbi daukagu, bai Jaizkibel eta bai Ulia, eta bizka bat atzerago, aiako arregi, parke naturala dena, baina bueno. Dena inguruan, orduan, genituen hor, gauz asko lantzeko ilungo problemari gabe, eta ikasleak kanpora ateratzeko eta gauzak aurrera eramateko. Bueno, oso importantea, eta argi eta garbi geneukat, taldeko lan egin behar zituztela. Gauza guztietan, ezin zen bakarren noizean behin bat atera da eta bera bakarren nahi zuela lan egin, nik utzi dio eta bera aurrera eraman du, baina normalean taldeka, binaka, irunaka, launaka askotan beldurra ematen dugula, baten bat egongo da hor eskakiatzen dena, eta normalean binaka edo irunaka. Talde hoberenak horako lanak egiteko eta horrela eramateko. Noski horretarako oinarriak egon behar dira eta bete behar dituztela derrigorrez, beraien artean eta bai irakasleekin. Eta gero, oso importantea da, ikerketa guztia egin ondoren eta pausuak eman ondoren dena idaztea. Aspergarria da, ordenagarrien aurrean zer behar direla eta egin behar dutela lana, aspergarria da, bai, ni esaten dieta zieran, zer den hori, baina egin behar dutela, bestera benditzen da hor, dena galduta, edo kakoi baten azpian eta inoak ez du ikusiko. Orduan txosten idazti behar dutela. Eta zieran, ordenagailuak, garai horretan, larrogeita markaren amarkadan, iaia eskolan ez ziren, hasieran egiten zituztena makinaz, idaz makinekin, orduan, kristona bandalean dukigula horrekin, eta orduan, noski, ikateren erabilpena gaur egun, oso importantea dira, txosten egiteko, eta ez txosten egiteko, powerpointenak, orkestenak egiten dituztela, publikoetan, beraien artean eta kanpoko tokietan, eta bar, eta kongresuetan, eta olako gauzetan. Hori da gutxi gora bera elburua. Eta horrein, gutxi gora bera, esango dizuet pausuz pausu, adibide batzu jarriko dizkizuet, beraiek egindako, akabo dira, beraiek egindako diapositibak, gero aurkezpenak egiteko, kongresuetan eta ferietan, eta olako tokietan. Lehenengo pausua, hipotesia formulatzea, galdera batzuk egin, gauza batzuk ikusi eta galdera batzuk egin. Adibidez, hemen daukagu bat, hau zen, lana zen, aire kutsadurari buruz, orain dela hiru urte egindakoa, eta bueno, hau zen galderak, zer da airearen kutsadura, nolakoa da pasaitarroka arnazten dugun airea, zer eragina dute portuak eta trafikoa, eta zer egin dezakegu efektuak murrizteko. Edo hau beste bat, hau Playaundin egindakoa, Playaundin Park Ekologikoa, mugitzen garela, ja, gure zonaldea geditu da pizko bat txiki eta noizean behin posuten gara, errenderira, lezora, Playaundira, Playaundia egin ditugu hiru edo lau lan, mugitzen gara pizka bat, aurten, Donostiko parke batera, edo ikusiko dugu, mugituko garela. Hemen, como son las marismas de Playaundi, hau erderaz dago, kongresu dutara jute garela eta kongresuak txori txarrez hemen, eta proletzatzen dute goera, hemen norbaitek antolatzen du kongresuren bat edo feriaren bat, nahiko ikasleen artean, beraiek
bere gauza aipatzeko, normalean duten gara kanpora, edo Galiziara, edo Andaluziara, Madrilera, Malagara orain, Zaragozara ere duten gara, eta gara, antena erderaz aurkeztu behar da, eta, bueno, esos casos intentan daude erderaz. Como son las marismas de Playa Hondi, qué factores influyen en los parámetros físico-químicos, cuál es la calidad de las aguas, hay diferencias entre agua dulce y agua salada, este bat, edo beste bat, Zubitxo errekan, lezon eginda, eta hemen bakarren hipotesia, ausen ez posibilia regulazioa ambiental de Zubitxo errekan. Azterketa egin ondoren, pues, posiblia den, no? Intermediak planteatu edo ez, egoeraren arabera. Bueno, urrengo pausoa da, esperimentua diseinatzea. Esperimentazio prozesua azten da, eta orduan lehenengoa diseinatu behar da esperimentua, haber nola egiten dugun, zer egiten dugun. Adibidez kasunetan, airearen kutsadurari buruz, lehen ipatu dugun dizuetan da, kasunetan prestatu zituztela plaka batzuk. Medioa, azitzeko medioa zegoen deshidratatua eta konpondu behar zuten, eta hemen daukazuek pausu guztiak nola egiten zuten. Lehenengoa pixatu, gero nahaztu gurarekin, egosi dena nahazketa ondo egiteko, eta gero autoklabean zartu, eta gero ja plaka prestatu. Hemen bukaeran, daukazuek plaka prestatu. Hori beraiek egindako. Beste, karo, datuak hartzeko, adibidez Playa Hondi, antolatu behar zuten taula bat, datuak hartzeko, azterketa egitera juten ziren egunetan, apuntatzeko datuak, eta beti izateko datu berdinak hartu behar zituztena. Goiko partean, datu orokorrak, gero hemen, zaborren datuak, eta gero hemen, uraren datuak, bai kimikoak eta bai fizikoak hemen. Hauek beraiek antolatzen dute, adibide batzuk bilatzen dituztela, eta gero beraiek antolatzen dute, eta erakusten didate, ber, ondo dagoen edo ez. Eta, bueno, askotan, eramaten dute lehenengo egunean froba bezala, haber balio zaien edo ez, ez dela, aldatzen dugula, aldatzen dutela, horretu esan. Edo hemen, Zubitxo errekarena, pues, hartu zuten ibaia eta ibaia darak, eta jarri zituzten, pues, puntu batzuk muestrak laginak hartzen. Hau da portua, hau da lezo, alde zarra batez ere, eta hau da hemen puntu bat, hemen beste bat, gero hemen ibaia da batean, hemen beste bat, hemen beste bat. Horiek, beraiek aukeratzen dute gutxi gora bera, duten dira ikustera ber posiblea den hor laginak hartu edo ez, eta emaitzak hartu edo ez dela, aldatzen dute. Bueno, horrengo pausua, esperimentua horrela eramatea. Ara junto kitara, fitxa biekin, eta antolatu duten bezala esperimentuak, eta datuak bildu, taula horietan. Adibidez, plakak hemen, mendik ikusten dituzuen plakak, hemen erdian dago estufa bat, inkubazio estufa bat, osatzen dute, eta gero, kasunetan, kontatu, ba, estatetan zeuden bezala, ba, zeuden plaka batzuk, urgurarenak, kasunetan ziren nahirearenak, zenbatu, ze aziden hor, eta zen motakoak baduma daude, orokorrean diferenteak, koloren arabera, posible da, gutxi gora bera, ze familia diren izatea, olakoa. Eta gero noski, taula bat, hor, ba, aipatzeko ze, eta gauza zer dauden. Zer badauden, gero kalkuluak egiteko, zentimetro karratu batean, zer badauden. Zer ma partikular daude, edo zer ma bakterioa. Hemen, ura hartzen, Playa Hondi, tresna batzukin, txarra batzukin, eta zoko batekin, gero hor bertan analiziak egiteko, eta gero lagin batera bateko laborategira, eta laborategian egiteko beste froba batzuk, pixka bat zehatzagoak. Eta hemen ikusten dira, parametro fiziko-kimikoak, paisaiaren kalitatea ere neurtzen, horretarako taula bat antolatu zuten, lezo, dao, parametro biologikoak, froba biologikoak, kasu honetan da ekolirena neurtzen, eta baita ere azirietako medioak edo kultiboak, gero ikusteko ze bakterioak dauden orokorrean. Urrengo pausua, datuen azterketa, datu horiek ondoren egin ondoren, errepikapenak egin ondoren 6, 7 aldiz, edo 5 aldiz, egun ze gauza,
pues claro, datu horiekin egin behar da zerbait, ezin dira datu horiek osutzi eta ya está. Bueno, pues datu horiekin egiten dituzena, pues, edo grafika batzuk, egun de segundo hori izan diren evoluzioak, ba, gero ondorioak ateratzeko hemendik, edo beste grafika bat, beste barrak eta hemen zutabeak, adibidez. Gazitasunarena, Playa Hondiko gazitasunarena ziren lau laku hartutako urak eta bueno, bere gazitasuna. Ikusteko zentzu ziren urgaziak eta urgeza. Edo hemen kalitatearena ja ondorioarenak puntuazio batzuk, parametro batzuk neurtuta eta puntuazioak emanda, pues bueno, ze kalitate zeuzkaten toki bakoitzak, bai puntuazioa eta bai gero hori neurtuta, kantitateen arabera neurtuta eta bueno, esateko kalitate bajua, ertainikoa edo altua. Bueno, azkeneko pausua izango zen irtenbideak proposatzea. Egoera ikusita nola dagoen, a ber, posible baldin bada irtenbidea proposatzea eta hipotesia egiaztatzea. Kasu honetan, adibidea da airearen kutsadura pasaian, eta bueno, berai proposatu zituztenak, trafikoaren murrizketa, lehen variantea zegoen kasualitatez momentu horretan, pasaiako variantea beste historia duki zuen, eta egon zen urte bat edo gehiago geldituta ba, diruaren arazoaren gatik, eta bueno, pues, berai ikusten zuten derrigorrez trafikoaren murrizketa egon behar zela lehen errepide nazionaletik zena. Eta orduan, bueno, hori argi eta garbi, nola pues, bideratuz variantean bidez, osea, variantea bukatu, eta gero zeo biden eta beste partikulan emisioen murrizketa horretarako, pues, hor daude bi argazki horiek kortua ikusten da, hemen, ezer gabe, hemen ze txatarra gugitzerakoan ze hautza altzatzen den, eta orduan argazki horretan, proposatu zuten beraien jartzea zoaitza. Bidera batzuk, ba, gutxienez hori ez herria dago hemen, errektidea hemen dago, eta herria dago hemen aurria, eta orduan herria eskuteko, eta gutxienez hori zuaitz horiek gelditzeko bizka bat hau txauri. Hemen Playa Hondikoa, pues, papelerak erabiltzea, ikusten duzu hor zakarrona dagoen, jasotzeko sistemaren bat ere jartzea, gero, sentzibilizatzea, ba, ikusten ziren, ba, atletismoa eta rugby kanpora joaten direna pues, bere bidean uste zituztela gauza pila bat eta orduan bueno, sensibilizazio kanpaina eta noski pues, hortik parke natural batetik hortik kentzea hor dauden instalazio kirol instalazioak eta beste toki batera eramandea. Beste irtenbide batzuk hemen pues, zubitxo erreka ze aukerak zeudela ba, konpontzeko ba, uraren kalitatea nahiko txarra zela, pues bueno, hor hemen ikusten da. Medidas de precaución, saneamendukoa, garbiketa eta toki batzutan pues, birlandaketa, baita animalien birlandaketa, ibaia babestea, noizean behin analiziak egitea ba, kontrolatzeko hori egoera onean edo txarrean dagoen, eta noski sensibilizazioa hori beti. Eta gero hipotesia egiaztatzea, pues, aurrean ikusita nola irtenbidea dauden eta irtenbide horiek imposiblea den aurrera ematea eta errekuperazioa lortzea, ingurugiroko errekuperazioa, pues, bueno, emaitza hau da. Eta azkena, bueno, pues, txosten idaztea, uste dut urbildu zaretela estanetera eta ikusi duzu ez txostenak egiten dituztena. Alde batetik alde teorikoa eta gero alde praktiko emaitza guztian eta dena. Eta noski horrekin lotuta egin behar dituztela posterrak, antzeren bezala, bi poster, ba, gero eskolan egiten dugu erakusketaren bat, ba, eskola guztiak ezagutzeko ze proiektu egin dituzte ikasleek eta gurasoek ere ikusteko, eta, bon, egin behar, eta gero kongresuetara eta ferietara joaten garenean eramaten dituzte posterra hauek. Orduan poster horiek egiten dute labur bilduz moduan, argazki batzuk eta bueno, pues, helburua, meteorologia, irtenbideak, emaitzak, hori ikusten dituzue, grafika hauek, hau dira emaitzak, eta gero hemen irtenbideak. Hau zen, zuritxo horrekako lan.
Eta bestea, pues, playando egindakoa, pues, berdin. Gutxi gora bera oso laburtuta, eta oso importantea da laburtzea lan hori, gauza bera, metodologia, gutxi gora bera zer egin duten, emaitza, eta gero ondorioak eta irtenbideak ahal baldin bada. Kasu honetan gainera, hipotesiak ere hemen daude, jarrita. Eta gero PowerPoint bat ere egin behar dute, ba, PowerPoint hori aprobetzatzen dugu klase barruan ba, besteok ikusteko bakoitza zelan egin duen, eta gero hori da PowerPoint hori eramaten duguna ba, beraiek defendatzeko tribunalen aurrean, epaimahaien aurrean defendatzeko bere proiektua kongresutara joaten duen dira. Eta hau da dena bakarrik, bueno, pues hemen, web horri honetan daukazue egindako lan gehienak, guztiak gehienak bai, ikasleek egindakoak, eta bueno, nire korreoa nahi bat egin duzu zerbaitetarako, hor daukazu edo zein zalantza, edo zein gauza bat egin daukazu, edo idatzi. Eta animatu, oso lan bonita da, oso praktikoa, azkenean da praktika guztia, kompetentzia guztia lantzen direla, argi eta garbi, ikusi dituzu, kompetentzia guztia lantzen direla, inungo problemarik gabe, eta gainera oso pozgarria da gero bukaeran ikusteak txostena, posterrak eta PowerPointena eta nola egin duten beraiek lan. Orduan, bueno, eskerrik asko berriro, guztiei.